noiz sartuko da korrika Portugaleten, aurten, zen egunean, zen ordutan, bi zatitan sartuko da gainera? Martxoaren 26an, lehenik eta behin Sestaotik sartuko da, 3 eta 4 inguruan, gero Santurtzira igaroko da, baina gero berriro hartuko dugu bueltan 4 eta 5 inguruan, eta ondoren ja Trapagara joango da korrika. Baina lehen ospatuko da Portugaleten korrika txikia, ezta? Hala da, martxoaren 18an edo, hortik momentuz adostuta daukagun eguna da, alda liteke, baina bai, horren aurretik, astebete lehenago, bai korrika txiki ospatuko dute Portugaleteko hainbat ikastetxek. Hori da, ikasle piloa bilduko dira, ezta? Bai, 2000-tik gora, 2000-2500 ume batez ere, eta bi zutabetan antolatuko dira, gero bi zutabeak puntu batean bilduko dira, eta maileran ospakizun txiki bat egongo da. Beraz, korrika ez dakit, baina aitzaki aproposena da ezkerraldean, kasu honetan Portugaleten, euskeraz bizitzeko edo. Bai, jakina. Korrikaren helburutako bat hori da, euskararen erabilera eta indarra aldarrikatzea, eta hainbatean horrezagatik egiten da ekitaldi erraldoi hau. Korrika ez da bakarrik lehiaketa bat edo ez dakit lasterketa bat, dago ere korrika kulturala. Zer da hori eta zer ospatuko da korrika kulturalaren barruan Portugaleten? Korrika kulturalaren barruan hainbat ekintza egiten dira eta toki askotakoak, ez soilik Portugaleten. Eta, momentuz daukaguna zera da aurkezpeneko ekintza, eta horretaz gain, egongo da, martxoaren 14an antolatuko den jaialdia Portugaleteko dantzataldeekin. Non izango da? 5 dantzataldek hartuko dute parte, bakoitza bere kalean hasiko da, eta gero guztiak bilduko dira udaletxe aurrean, eta bertan egingo dute guztiak batera dantza. Eta gauza bat garrantzitsua dena, petoak salgai daude hemen euskaltegian? Jakina. Hemen eros daitezke, arazorik gabe, bigarren tanda iritsi zaigu, beraz baditugu saltzeko asko, eta arazorik gabe etor daiteke jendea erostera. Hori bai, txartelarekin edo txartelaz bakarrik ordain daiteke. Petoak erosteaz gai, nola lagun dezakegu? 3 modu dituzue, lehenik eta behin, kilometroak eros ditzakezue korrikan parte hartzeko, bigarrenik, korrika materiala, batez ere arropa, daukazue erosteko, bai euskaltegietan, bai online dendan, eta baita ere, aldoratzen diren ekintzetan, eta azkenik korrika laguntzaile izan zaitezkete, 15 euroren truke korrikari laguntzen diozue, eta hainbat zozketetan parte hartzeko aukera edukiko duzue. Guztia kontuan hartuta, zein da korrikaren helburua? Alde batetik errebindikazioarena, bai, hizkuntzaren errebindikazioa, eta beste alde batetik AEK-ari modu batean edo bestean laguntzea. Kasu honetan, batez ere laguntza ekonomiko bat, AEK-ak aurrera segitzeko, nolabait diru apur bat biltzea.